Y para el uno que vengo de vuelta Cruzadekin gehiagorekin. Eta bueno, hemendik utzi genuen nun bueno, goratzen duzue pizkat atzera gutxi genuen dataz, baina hitzen zen erregea eta pizkat txartu atrapatzen zitzaigunez errege giltzea basatu nintzen hori konpontzen, eta azkenean lortu nuen pizkat konpontzea eta oraindik bizirik jarraitzen dau. Hemendik uste duzen nola dagoen Almorabien erreinu edo neko handituta, eta betzatzen ari niz, hau, kondadu hau hartza, bereganatzea, bale? Gaztelaren laguntzaz noski, hauei ez da erreza saiatuko gara. Pop. Declarar guerra por Bella y enviar. Eta orain, gaztelari bidaliko dugu laguntza eskaera. Eta baita ere egitu dana izan da, hortik pare bat zeme eskondu gabe nituen eta eskondu egin ditut, kontratuko ditut hauek be. Eta orain belauntziak, kendu egingo ditut, ez ditulako behar. Horan armada askoz ere potenteago bat daude izango dugu eta bizkat merkeago. Hortze bertan batuko dira danak. Eta sugerencia vale, eskontza hauek bi eskonduko dira. Por supuesto gondare, primeran. Benduteleko zaigu. Eta hau be, primeran, eskonduko dira. Ongi orain, hemen armadak batu eta joango gara haien kontra. Ez dut uste almoharabiak laguntzea. Zeren eta hemen dabiltzate almoharabiak hauen kontra. Ez dakit nori konbentzitu egin dio hauei. Almeriakoari. 5.000 soldadu hemen batuta ditu. Zen hau da ejerzito de... lasaituko gara lebekin eta momentu zitzuko gozerko kontra. Fama eta abare egiten diguna nabaritzen da. Ja ustut jetxit nuela ez? Ez dago bajan. Ustutiko dezaketala media, baina bueno, momentu zor mantenduko gara. Garai oso zaiak bai dira eta bale, 10.000, ostia, 10.000 soldadu gureak. Benet, klaro, 6.000 eta gero reglutatu ditugun hauek. Bai. Bai, bastira gutxi, 10.000 soldadu, ostia. Bai, joango gara, hauen bila lehenik eta behin. Eta 10.000 gaztelana, 5.000, ostia, armada potentea dekogu, Ez pentsa. Yo gobierno en el reino de Navarra, hombre, por favor. Yo soy Don Rey Aznar, Hidalgo. Ez naiz pasatu, ez naiz Hidalgo. Baina, hombre. Ja, hau lortzen dugun, eta gero, Almeriak, eta hau, eta, bueno, hau ematen dodo dela. Eskondu alda, ja da. Primeran, fama gehiago emango digu. Primerakoa. Primerakoa gainera hori matrilinealean egiterakoan eta bar. Qué putada, marcial, intriga, diplomacia, gustea -6. Noiz arte. La edad avanzada, las lesiones... las lesiones... Los soberanos incapaces deben recurrir a un regente. LOL. Eres incapaz. Joder. Benetan macho sorte txarragoa ezin nuen izan, ezta? Sorte txarragoa ezin nuen izan, ba. Vale, ondo, irabazi dugu. Ongi hasi dago da. Joder, 3.000, madre mía. Jongo gara, hau nien kontra. Zatuko ditugu akatzen. Jo, ahí. Eman da diogu koruan eskatuari, hau bukatu ostean, porque vamos.
Nika pasa basada. Zuzentzu askorik, ostia. Revuelta aragonesa. Oh, po vaya putada. No un heredero esatea. Oh. Vale. Orain arazoak egon aldira, kontu zibili behar gara. Izaigu. Vale. Eta da gure semea. Vale. Gure semea teorian gure dolekoa da. Principios. Vale. Miratu behar dugu posik dauden, anuan dauden gure basaioa gurekin, gure... Ez daude oso posik, baina, bueno, lasai. Gehien bat dira, lebak hemen ditu da nahez eta bar. Zaituko gara hor pizkat mantentzen eta... Eta bar, gainera ibazten guaz, almora bideak sartu dira, oraintze bertan, laguntzera. Bedatzi mila eta mar mila, oza, ez guaz txarto soldaduz. Soldaduen aldetik, baina. Beraz ondo. Hemen ondo mantentzen dira. 2000 eta hemen 2000. Teknologiaz eta bar, ondo, ezin dugu zer gehiago ditu. Lareun punto, hostia. Punto pillo behar dira, motxo. Vale, ba, a ber, hau konkistatzen dugun, momentu zirebazten goaz guda. Bila lortzen badugu eta ja gainera behin. Vale, honen leiko jaunaren lebak kenduko ditugu. Pizkadi oposteko. Beraren ez dira asko gainera, beraz. Eta bada espada baita ere, zertuko gara. Oparitxo bat botatzen. Pizkat posako jarriko da. Eta asko murriztuko du. Baitu, hemen daude 6.000. Nire gana datoste. 6.500. Vale, ondo beste semetxo bat. Eskonduko dugu gulodoleko norbaitekin, azteko. Hori hau odolearena, benetan joko honetan. Bueno, mutila da, beraz, berez gulodolekoa izango da. Orduan ez eigu asko larritzen. Fuerte, enfermizo. Puta da. Fasti, ondon dau. A ver. Occidental. Hombre, pizka bat... Jaska, jo, eske gaina dira, sonando netako ez dut. Corona de Viana, do Castelo. Hauxe. Venga. Viana do Castelo non dao. Aveiro... Aveiro daude, noizbeten joan albazarete, Aveirora. Aveiron daude kriston salina polita batzuk ikusteko, Benetan. Ez dakit. Bizkaia. Bizkaia eta agertzen da Victoria. Osea, ojo, Bizkaia eta agertzen da Victoria, benetan. En fin. Eta Nafarroan zin agertzen da? Tudela. Tolosa. Daxen. Bayona. Bizkaian, benetan, eta agertzen da Victoria, benetan.
En fin. Victoriano! Hortze, hortze, hortze! Egur Raimon! Bi, aire, aire! Gana datozte benetan. Listo, irabazita. Ofrecer la paz, enviar. Primeran, vale, eta orain. Lebak, lehenik eta kenduko ditugu leba guztiak. Gero. Pueden suposer Reino de Portugal, Reino de Andalucía. Ez bata, ez bestea, eskerrik asko. Pueden usurparse un título. Emirato, hau bai. Usurpatuko deu, eta gainera prestigio emango digu. Primeran. Eta orain, egin behar duguna da, hau, gure norbaiteri, konfiantzako norbaiteri egon. Gorteragoaz, eta... Adiez gizon nago, alkalde de Aragón. Ez. Nuestros pillos, Moslique, cortesano de Navarra. Adiez, oneri, gurekin posik dagoela. Beratuko dugu ez izatea ez... Emango diogu, adibide... Bueno, igual, gurekin aserrego dagoen norbaiteri igual. Hau gure anaia da. Emango digo igual anaiari, Ez, anaiei ez digo emango anaiei. Cortesano de Navarra. No da extranjero. A ver, emango diogu... No, adibidez, Galindo. Otorgar título hacendado. Ducado de Bella. Enviar. Vale, eta orain matxidanen movidak. Duke Ximeno, baina Ximeno dago hemen gartzelatua. 145 de oro, lol. Ese local con la responsable de encarcelar. Ni regalo momentos. Esto no mejorará su opinión. El dueño de Córdoba, vale, momentos. Saiatuko gara hor. No deklaratu digu da. Ducado de Tolosa. Primeran. Justo batetik atera eta beste batera pasatu. Vale, gaztela laguntzen badigu primeran. Vale, guztiago deposik... Guztiago deposik gurekin. Ez que gainera... Orain, klaro, orain defentsara pasatu behar gara. Aderitzoin, zer esaten duen hau. Condado de Calatrava, Condado de Córdoba, pues te metes de guerra entre ellos, hombre. Esto feudal reducido, teorías de la corona limitada. Igual, ez baina eske horrek entzun digu lebak, baina momentuz posi daudenez gugaz, eta aprotxatuz gaztela lagunduko digula. Nak batuko ditugu eta Tolosaren kontra saiatuko gara babesten, gure burua. Hau... Tipo nungoa da, independencia. Ah, Córdoba sartu du gure barrualdean. Eitu ez naiz konturatu honetaz. Osa, tipo... Osa, nire... Infiel, extranjero... Alforitzu bat botal diogu. Bizkat posteko. Este guztiak posi daude gurekin. Hori hona da. Arandare Córdoba momentuz. Osaituko gara horra ya. Zion basaiaje.
Hore, rebokatu aldio tituloa. Es que ez dago, ja. Es que ideia, complot para matar. Bere zean, niraki noren ditxarrago. Eta besteak horren gehiago. Eta Daxeko kondadua lagunduko dio. Vale. Gutxinez hau da bakarra dagoena gurekin esate daukar titulo. Ziurazki honek azkenean gure kontra altzatuko, baina, bueno, beratxireun mila soldadu eskaz. Printzipioz ez da nolabaiteko arazo larria izango. 6.000, 8.000, bale. Eta honek zein bat ekarriko ditu. 5.000 hemendik. Mila. 5.000, 6.000 bat soldadu ditu, vale. Reclaman Aragón. Momentuz ez. Baina polita izango lehitzateke, jo, gainera Aragoi dago, kiston gute gauta. Errebeldeak, matxinatuak irabaziko dute ritmo honetara. Matxina da zabaldu zen tabernatik taberna. Horba 6.000, soldadoetan bikoizten diegu, beraz ondo. Azezelora parea, bera talen guzina. Hor, Nafarro maitea defendatzen Tolostarren gandik. Este lo mío es soldado. De Borgoña. Jode, oye, que ve. Ongi, venga va. Haien bila, zuzenean. Zuzenean hor, vamos, pentsatu gabe. Ongi, horren Borgoñakoen kontra. Iesik ez, lagun, iesik ez. Kauen. Iesik ez egin, txo! Koios templarios, ondo, bigarren... Hauek, ordenak, bale, hemen daudenak, landiko zuze bat kontratu dudala, kontratu egiten dira honekin, ez diruarekin, gero mantendu behar dira, bale, kostago egiten da mantentzea soldadu hauek, baina honekin kontratatu egiten dire, ez diruagaz. Jo, Borgoñako da kriston kageta batzuk dira, benetan. Ja soldadu galdu ditu gor bat batean. Nola hoteliteke posible. Igual kendu izan ditu gaztelak zozergatik, baina... Ba, akabatuta zaudete, Ale. Tolosa. Momentuz, ezebez, beraz ongi. Akabatuta daude hauek. Tolosak herri bedatxerun soldado ditu. Ba, zuzenean erasoko dugu, osea... Venga. Total, 20 tolos hartuta, dana errazago. Ostia, bi matxina da hor. Aldi berean. Tarragonako soldaduak. Hore, egin dezakegu ja zuria. Baina hau lortzen badugu guretzako eskazero beto izango da, bai diruaren aldetik, baita famaren aldetik. Nazarretagun bakarra da, igual, soldadu hauek, ez dira asko. Kenduko ditugu lan posago jarriko da. Ez diren ez egongo lebak, ba...
Pizkat gehiago postu egingo da. Eta beti datorkigu ondo. Eta hauek hemen daude galduta, ez dakite zer egin. Bale, ondo goaz, eta ez dakit zenbat goazen. Zenbat goaz. Minutu ba, hemendik utziko dugu gaurko saioa. Espot guztok izan duzen bak izosatu zuen, eta urrengo saioan, ez galdu urrengo saioa, jakiteko nola bitzen duen, Tolostar eta Borgoña eta Daxeko kondatuen kontrako burruka hau. Eskerrik asko ikustagatik, eta urrengo arte lagutok, zaindu!